Bergarako eraikin historiko bat Olaso Dorria da nere atzian dagoena eta eraikin historiko horretan Euskal Herrixan azken 120 urtietako historiaren bilduma bat osatzen dabiltza dagoeneko hainbat elementu dituzte bertan, baina asmoa da elementu gehiago jasotzia eta horretarako horren inguruan berbaiteko etorri gara bertaraino. Iñaki Altuna, Olaso Dorra Fundazioko kidea, memoria proiektuen arduraduna edo horrek eramaten dituena baita. Olaso Dorrean bilduma historikoa, elementu historikoekin, baina Dorria bera, ez? Noiztik da elementu historikoen gordailu? Noiztik bertan geure iraganan arrastuak? Esan daiteke beti danik, 15. mendean sortu zen etxe hau, edo horre hau, baina orduz geroztik bertako familiek jaso izan dituzte ondarea eta balorezko gauzak, artea eta balorez berdina daukaten objektuak. Eta horiek hemen bildu dira. Gertatzena, iaztik ona, endan nobedade bat izan da, horrek bildumaren aitortze izan duela, eta etxe museotzat jo daitekela etxe hau. Eta horrek, ikuspuntu bat ematen digula, ondarearen eta memoriaren lanketari. Eta oina alegin berezi bat ingura izan duzu, nolabait azken 120 urtien Euskal Herriko historia jasotzeko, ezta? Edo elementuak behintzat. Bai, azken batean, dorre honek, etxe honek eta hemen Olaso eta Monzon eta familiek egindako lanak eraman gaitu hona, ez? Alde batetik konta hartu behar da, alde batetik ari gara lan bat egiten etxe honek frankismo garaian jasan zuen espoliazioaren buruz, eta horrek ikusten dare ze garrantzia da, ze importante da herri batentzat ondarea, memoriarentzat, eta horrek eraman gaitu 20. mendera eta bertan eta Euskal Herrian bizitako gatazkari. Zer esanik ez, Telesforo Monzonaren bera figura bera, figura politikoa, eta horrek ere egiten du igarbide oso bat, abertzaletasunan sorreratik, gerra garaia, gerraren ostekoa, 60ko hamarkadako susperraldia gaur egun arte. Eta horren inguruan ikusi interesantea, hemen etxe honetan dagoen bilduma zabaltzea, objektu historiko berriekin osatzeko eta kontakizuna nolabait ere zabaltzeko azkeneko, zuga aipatu bezala, azkeneko 120 urte arte. Birala ikusiko ditugu, objektu horretako batzuk hortxe dauzulako txukun jarrika. Zuentzat. Eskertzen da. Batzuk bertan eusenak eta beste batzuk kanpotik jaso dianak, ez da? Nondik, ez? Edo zeinekin egon zaila hartu emanetan pixat bilduma osatzen joateko? Bai, gu hasi ginean, memoria gaia, hasi ginean, aspaldiko kontua da, baina azken aldian saiakera berezi bat egin dugu, memoria gaiarekin aurrera egiteko, eta horri, hartzea bai artxiboa begiratzen, gauza begiratzen, eta harremanetan jarri gara bai, eta abertzaletasunaren familia esanguratsuekin, eta baita ere beste erakunde batzuekin ere kolaborazioan, elementu memoria gaia tratatzen duen beste jende batekin, baita ere honetan aritzen diren aditu eta horrelako pertsonekin, eta horti, hasi gara objektuak jasotzen, eta gure proiektua albideretzen, ez? Hortxe dauzkagu danak prez, guazen biztasotxo baten mutela? Bai, ados. Baina hementxe ikusten ditugu elementu pilatxo bat, izen propio pilatxo bat baitan, Doni Goikoetxea, Estepan Urkiaga Lauaxeta, Carmelo Urrestita Txomile eta mendi pixat, konta ikusu, zer dago hemen, zer da dagoeneko bilduma osatzen dagoen hori? Banan, behar bada, igual hasteko, igual elementurik zaharrena edo zaharrena ez, baina referentzi zaharrena, da Sabino Aranaren lanaren mikrofilmak. Badu bere historia, ez? Nunbait, frankismo garaian erabaki zuten bere obra biltzea bai paperean eta baita mikrofilmatuak aldu bezedin. Eta horko kopia bat, hemen jartzen duenez, jartzen du hori dela 7. kopia, Monzone, mikrofilmatua. Entza kopia hau, Monzonen esku geratu zen, zaintzeko, eta urtetan egon zen bere Donibane Lohizuneko bere etxean. Baina 80ko hamarkadan kopia hau desagertu zen etxe horretatik. Ez dakigu zergatik, baina desagertu zen. Eta orain,
bueltatu da, anonimo batek bueltatu dugu. Itzuli dago. Orduan, bueno, ez dakit igual ez hain fede txarrez izan, baina beste bat, ja gerra garaian kokatzen gara, eta alde batetik Labaxeta, Estepan Urkiaga, eta hemen bi objektu daude. Alde batetik bere gurutzea, hau da eskutan fusilatu zutenean, eskutan zemakan gurutzea, eta bertan zegoen Eliz gizonak familiari bueltatu zion, ez? Eta hori da bere gabardina, hori azkeneko egunetan, orduan zemakin gabardina zen, eta berdin, atea gabardina hori berreskuratu zen, baina hau etzan lehenengoz familiara pasa. Honek bere historiotxoa ere badu, ez? Hau egontzan aurrena emakume jelkide baten eskura pasa zen, gero Urresti familiara pasa zen, eta harrek gordezun, 40 urte ez edolako zerbait bere etxean. Jakintzuen arte zein ziren Labaxetaren familiko oinordekoak edo hori. Eta aile eman ziren, oain dela 10 bat urte edo lako zerbait. Eta aile familia horrek azkenean Olaso dorreari eman dio. Eta beraz ikusten duzerez, objektua bera, garaiko historia eta baita ere ondorengo ondarea nola gordetzen da, nola hori memoriaren nola iristen da, ez? Adiez gabardina horrek badu bere historia hori, esku pasadala gure gana iritsia. Eta kontzientzia hori badagoela, ez? Jo, hau gabardina bada, baina gabardina bat baino gehiago ikur baita, ez? Hori da, oso objektu, nik uste oso simbolikoak direla, ez? Azken batean garai baten isla eta garai hori kontatzerak orduan, beti ere errexago izango da, ez? Gerra garaikoa ere bai da, hori ez, uniforme hau, gauza bera familia bat enteratu zen hau lan honetan ari ginala eta gure gana jo zuten, eta da hori, Andoni Goikotxea gudariaren hori. Honek duen, hau da bera, ezkerreko hau, eta berez bera ANV-ko kidea izanik, baina egontzan sozialisten bataioi batean. Eta guain egon da hori ez, Elgoibarren bota duten gurutze hori, bataia hortan egontzan bera, justo. Eta, hau da beste elementu bat, gerra garaitik igaro bide bezala edo daukagu ere, eta igaro bidea dira, interesante hau da Karmele Urresti eta Txomil eta Mendi, Karmele pelikulako protagonistak zuzen, hori da. Eta, gauza bera, familiarekin harremana lortu genuen, eta gainera, azken garaian ezaguna denez, eta eman ziguzten igaro bideak hau bere garaian Eusko Jaurlaritzak, Eusko Gobernuak garai hartan, Euskadiko Gobernuak garai hartan, egiten zituen pasaporte modukoak ziren. Eta orduan hemen agertzen da, hau da Karmelena eta hau da Txominena. Eta hori, eta familiak utzi dizkigu, eta oso balio berezikoa. Eta hortik ja salto, trantsizio garaia, eta hori ez, elementu bada pankarta hau. Hauek dira Garmendia eta Otaegi, ez? 75ko pankarta badau, heriotza zigorra bi hauek zaukaten. Gertatzena Garmendia, bere egoera tiro jaso zuelako atxiloketa garaian, eta horren ondorioz prozesutik kanpo gelditu zen, eta azkenen txiki hil zuten, ez? Txiki eta Otaegi, bauzan, Otaegi eta Tupa deitzen zen, eta pankarta hau dauka da, hau iparralden egon da, garai hartan iparraldeko manifestazioetan agertu zen, argazkiak eta dauzkagu garai hartakoak, inkluso bideo bat ere agertzen da, YouTubeen begiratzen baduzue, hau agertzen da Hendaiako manifestazio batean, eta gu dauzkagu argazkiak Baionako manifestazio batena. Honek ze xelebrekeria du, pankarta horrek, honek egondala gordeta, orduztik etxe batean, urte askoz, etxe partikular batean egonda, eta gaur arte irandu eta orain familia horrek eman digu pankarta hau. Eta familia berak zaukan alkandora hau. Txomin Iturben alkandora hau. Ze etxe hortan hartatu zuten. Etxe hortan hartatu zuten Txomin, tiro eman ziotenean, bere kaxa joan zan etxe hortara, eta etxe hortan mediku bat joan zan, eta sendatu zuen, eta daukana... Etxian, finak zian, eta ine baina da, Josi, ez da? Josi, garbitu, Josi, behar bada odolakin eta zuluakin egon balitz, behar bada balio historiko handixoa izango luke ez dakit. Baina, egia da, etxe arte, baina aldi beran,
josi, garbitu, josi eta gorde egin zuten. Hori da, ez erabiltzeko, horrepe erakusten da, ez da? Hori da, eta gorde zuten gaur arte. Eta orduan bi objektu horiek etxe familia berdinetik etorri da, ez. Eta horrek, bueno, badu bere gauza, ez. Eta, bueno, ja, pixka ja ez dakit historia dan edo historia edo bintzat gaur egungo gertakari oso lotuta, daukagu ere dokumentu hau, Txilarreko elkarrizketa famatua, pixkat, alderdi sozialista edo Zapateroren gobernua eta ezker abertzalearen artean eta arekin eta alderdi sozialista batasunarekin egindako prozesuaren aztarna bada, ez. Eta hau da Txilarreko bileretan sinatutako dokumentua. Hemen daude Fernando Barrena, Arnaldo Otegi, Jesus Egiguren eta Paco Egearen firmak, ez. Batean, eta proiektu honek ere badu helburua, etxe dorre honetan sortzea beste erakusketa areto bat, nun agertuko lirakeen historia hau. Hau kontatu litzateken, aipatu dugun historia hau, 20. mende abertzaletasunaren sorreratik pasatuz gerra garaia, frankismoa, hirurogeiko susperraldia, transizioa, eta ondorengo gaur arte. Hori kontatuko erakusketa bat. Horren narratiba bat egingo lukeen erakusketa areto bat. Litzateke gure helburua epe ertain. Bueno, adibidez, 2007an da askatasunei bilaldia. Referentzi politia litzateke, 50 urte izango dira, askatasunen ibilaldia eta gainera Monzoni oso ikonikoa, Monzonen figura guzti horretan eta hori, eta adibidez, hortzimuga gisa... 2007ko hortxe. Aurretik baina, nolabaiteko entxegu bat edo simulakro bat ingo dozue, Laster, abendu honetan, horrek usi ditugulako, Estepan Urkiaga Laubaxataren bi elementu eta horrekin be erakusketa bat zabaldu. Bai, basua daukagu, hori ez, bere jaiotzaren urte horren borobil bada urten, eta horren bueltan pentsatu dugu, eta aprobetxatuz objektu hau ez zirela, egokia zala berari buruzko, bere bizita eta bere heriotzari buruzko erakusketatxo bat egitea, abenduan zehar egingo dugu, zehaztuko ditugu hemendik gutxira data zehatzak, eta hori da gure asmoa, ez? Objektu hauek aprobetxatu zaldi batetik, urte horrena hor dagoela ikusita, pixka bat horren inguruan urte horrekin itxi, ez?